Europako txapeldun izana da, eta Pekingo Olinpiar Jokoetan brontzea ere lortu zuen. Gaur gure katxan da, Leire Olaberria! Gabon, Leire, ongi etorri. Bueno, hemen bizikleta pare bat aparkatu ditugu, hemen txutziko ditugu, eta eseri gurekin lasai. Zer modu zara, Leire? Ondo. Ondo. Esango dugu, bada ez bada, orain etzarela txirrindulari profesionala, ez da? Alaxe da. Beste bizitza bat daramazu, edo bizikleta gainean jarraitzen duzu, edo? Bueno, kirola egiten dut, egunero nire bizitza izan delako, nire azken urte guzti hauetan. Eta egun, beti maite izan dut, kirola egitea, baina bizikletan ibiltzen jarraitzen dut. Pistatik kanpo orain, ez da? Pistara joateko gogorik ez dut. Baina bai, errepidean ibiltzea oso gustoko dut, mendian ibiltzea oso gustoko dut, eta leno egin izan ezin ditudan kirolak egiten, disfrutatzen ari naiz. Pistara etzara joaten, arrazoi batengatik edo? Bueno, pistan entrenatzea egunero oso gogorra egiten da, batez ere psikologikoki. Eta, beti prest egon naiz, sufrimentu hori jasateko, baina noski, helburu potoloengatik egiten nuen lan. Milaka buelta eman ditut belodromoan, beti batioekin, beti entrenamentuei begira. Eta momentuz ez dut sentitzen, ara bueltatzeko gogorik, eta ez dut pista faltarik sentitzen. Beraz, orain ari zara egiten natural sentitzen duzuna? Guztiz. Eta gustatzen zaizuna. Egia da orain azken bolada honetan, tamalez, eta tamalez diot, zure izena desentetan entzutea tokatu zaigula, Espainiako kongresuraino ere iritsi zarelako salaketa batekin, Leire? Bai, nire bizitza 13 urte izan naiz, txirrindulari profesional, zorionez, zeren profesional izan naiz, estatu mailan profesionalizatea oso zaila zen momentu batean. Inoiz ez nintzen nire generoa planteatu, kirolari nintzanean, munduko onenekin borroka egin nahi nuen, banekien nire ametsak lortzeko gogorra egin behar nuela lan, eta egia da, txirrindularitzako ingurunean, normalean, gizonezkoena izaten dela. Eta egia da, nik ingurun horretara ederki egokitu nintzela, eta ia beti gizonezkoen artean bizi izan naizela, nire kirol ibilbide guztian zehar. Eta ondo? Eta ondo. Lan gogor egin dut, lan horrek beti emaitzak zeuzkan, batzuetan hobeak, besteetan okerragoak, baina beti lan hori ondo baloratu dute, eta ni zoriontsu izan naiz, ez, nire lana egiten, eta lan horri esker, kirolari bezala ere momentu oso potoloak bizitzeko sortea izan dut, eta horrela izan da nire kirol ibilbide ia gehiena. Gero, 2016an Joko Olimpikoetako sailkapena okertu zitzaidan, eta hor sentitu nuela momentua zela ama izateko, zeren nire kirol ibilbide guztian, etxetik kanpo denbora asko nengoen, tarteka naturak ematen zian horrela bixuren bat, izeba nintzen, eta oso erosoa zen, eta oso polita zen, izeba papera, baina tarteka, selekziokideak aitak ziren, eta nik ez nuen ikusten modua, eta agian egitura ere etzen egoki egia hori pentsatu alizateko, ez? Batez ere pentsatuz, nola egiten dut, ama izan dakoan, ume txiki batekin, etxetik kanpo, hainbeste denbora ibiltzeko. Beraz, aurdu nengoen denboran aldundiak proiektu bat egin zuen, internazional mailan lehiatzen jarraitzeko, Gipuzkoako talentu gaztearekin lan egiteko, eta niretzat, sekulako erronka berriro, ez? Bueltatzea eta uztartzea goi maila eta amatasuna. Sekulako erronka potoloa iruditu zitzaidan, da izugarri motibatu zidan proiektuak, eta horrekin hasi ginen lanean. Eta, aurrak 4 hilabete zeuzkanean bueltatu nintzen lehiaketara. Aurrak 5 hilabete zeuzkanean maila internazionalean hasi ginen lehiatzen. Eta, aurrak 9 hilabete zeuzkan arte, lanean jardu ginen, karrera korritzen, puntuak bilatzen, gero, selekzioarekin joan alizateko. Lan egiten, alegia. Lan egiten eta puntuak eta sailkapena lortzen ziren, eta guk ez genituen puntu horiek lortzen, proba olimpiko horretan, ez zegoen modurik, ez zegoen juteko aukerarik, eta, 9 hilabeterekin iristen naiz selekziora, eta emakumea, kirola eta amatasuna uztartu nahi izan ditudan momentuan, bide guztia okertu zen. Ateak itxita izkizu? Bai, zeren eta, nik momentu horretan oinarrizko eskubideak, eskatu nituen, hau da, ama izan nintzen, eta kontziliatzeko eskubide hori, ez?
Eta, bueno, gure kontziliazioak ez dira errezak. Zeren gurea ez da ofizinara zoaz, eta bueltatzen zara edo belodromora zoaz. Etxetik urrun zen asko. Eta, bueno, bidai asko egon behar ziren, aurrak momentu horretan oraindik edoskitzen zegoen, beraz, aurrarekin banatzea ez zen ere buruan sartzen, zeren ez da naturala gainera. Eta, bueno, planteamentu horiek egitean etxera bidali zidaten, gehiago ez nintzen selekziora bueltatu, eta, bueno, hori iraileko hilabetean izan zen, eta, bueno, gero hor ja bideara bat okertu zen, salaketak erantzunak kaskarrak iruditu zitzaizkidan oso. Aldundian momentu guztian babestu dit historia honetan, eta momentu bat egon zen, non planteatu nintzen nire kirol ibilbidea amaitzen zela. Baina joaten banintzen historia hau kontatu gabe, urrena atzetik zetorrenak, berriro egoera berdina topatu behar zuen, beraz, hausnarketa egin nuen nire buruarekin, eta erabaki nuen historia hau kontatu behar nuela, eta nire aldetik nire borroka horri izango zela, ez? Lehiaketan egona izen urte honetan ikusi dut, bizian bizitu dut gai garela, amak izateko eta leheno ematen genuen maila emateko, eta iruditzen zait 2018 urtean, esatea kirolari bezala bai, baina pertsona bezala ez da gure ardura, oso erantzun kaskarra da, eta gauza horiek aldatzearen eta gauza horiek emakumeak gara, kirolariak gala, baina pertsona bezala ere eskubide batzu ditugu eta eskubide horiek defendatzen ari naiz. Argi da garbi. Leire, izketan hasi eta 3-4 minutuan ze ondo, ze zehatz, ze garbi, argitu duzun, azaldu duzun, zure kasua zein den. Ez dakit momentu honetan prozesu hau nola dagoen, Leire, edo ze urratxe ematea falta zaizun, zer nahiko zenuken? Garbi neukan kirolari bezala hasi dituna erronka guztiak amaitu ditut. Orduan, banekien, bidean agian erantzunak ez zirela izango gustora gelitzeko modukoak, baina banekien, hasten nuen historia amaitu nahi nuela. Beraz, salaketa desberdinak egon dira, azkena Consejo Superior de Deportesen egon da. Salaketa horren ostean, federazioaren presidentearen gonbidapen bat izan nuen, baina oso eskasa, nahi baduzu bueltatu altzara, bai. Eskutuan ez da? Bai, inoiz ez zaidan gustatu joera hori. Garbi neukan horrela tratatu nauten leku batetara ez dudala bueltatu nahi, eta bizitza etapa zoragarria bizi izan dudala, eta bizitzak ere pedalei eragiteaz aparte gauza asko zeuzkala ez, niretzat, eta bizitu nahi nuela, bizitza askotan goi mailak ere mugatzen zaituelako ez, bizimodu normal bat emateko. Zure asmoa behintzat historia hau plazaratzea eta argitara ateratzea baldin bazen, gaurko gure kaxak ere, balio dezala hortarako ez da. Egia da, pena badela, ez da, zuretzat ere ala izango da pentsatzen du zure ibilbide profesionala afera honekin bukatu behar izatea? Behitu batek bizitzan ez ditu gauzak aukeratzen. Eta beti pentsatu dut bizitzan gauzak zerbaitegatik gertatzen direla. Urte asko eman dizkio kirolari, baina kirolak izugarri eman hau, eta bukaera horrelakoa izan behar balin bazen, onartzen dut ere. Garbi daukadan bezala ere, kirolaria naizen bezala eta pertsona naizen bezala beti nire balioak defendatuko nituela, eta balio horiek nengoen lekutik atera behar banin duten, onartzen nuen ere ondorioa. Beraz, horrela izan naiz, kirolari bezala, eta horrela izan nahi dut pertsona bezala, eta egun emakumeen kirola izugarria ari da, azten, baina kirolari bezala inbeste urte eginda gero oso garbi daukat ere, hazkunde horri babes legal egoki bat ematen ez balin bazaio ustela dela, zeren eta badirudi gauza asko egiten ari garela, azken aldian izugarri entzuten dut berdintasunaz hizketan, nik aukera berdintasuna defendatzen dut 100%, eta uste dut pose bat baino gehiago izan behar duela, berdintasun hori. Eta emakumeak noski gizartean berdintasun hori reklamatzen duen bezala, kirolari bezala, guk ere emakumeok behar dugula, berdintasun hori. Lagunok entzun duzuen bezala, emakume moduan eta kirolari moduan eta beti bere balorei ondo helduta hause guztia lortu du Leire Olaberriak. Leire Olaberria Dorronsoro, 1977ko otsailaren 17an jaio zen. Maldaz inguratutako ikastegi eta herrian. Pistan eta errepidean lehiatzeaz gain,
magisteritza, turismo eta nutrizio ikasketak ditu. Txikitatik Olinpiar Jokoetarako zailkatzea izan da bere ametsa, baina atleta gisa lortuko ez zuela konturatu zenean, bere bikotekideak pistako txirrindularitzan parte hartzera animatu zuen. 26 urterekin izan zen hori, eta amak erotu egin zela pentsatu zuen, Leirek bere lana bizikletagatik utziko zuela esan zionean. Baina batzuetan ametsak egia bihurtzen dira eta 2008an Pekingo Olinpiar Jokoetan parte hartzea lortzeaz gain, brontzesko domina jantzi zuen. Hori ez da ikastegietako emakume buru gogor honen arrakasta bakarra izan. Espainiako, Europako eta munduko pista txapelketetan ere urre ugari lortu ditu. Tamalez, dominak baino entzutetsuagoa izan zen, Leirek Espainiar Federazioari jarri zion salaketa. Ama izateagatik jarri zion baldintza bidegabeengatik. Leirek borrokalari hutsa dela erakutsi du pista barruan zein pistatik kanpo. Eta zure ibilbide dizdiratsu honi merezi duen omenaldi egingo diogu. Gora zu, Leire! Zaude, Leire egindako ibilbide profesionalarekin? Bai, oso pozik gainera. Askotan ez gara konturatzen, ez? Zer egin dezun bidean, zeren eta niretzat beti helburu bat lortu dudanean, ez zait gustatu inoiz atzera begiratzea, eta lortutakoa ere gehiegi sinestea. Beraz, helburu bat lortu dudanean, beti hurrengoaren bila joan naiz, ez? Beti da nik izan naiz kirolari amorratua, eta sekula ez nuen uste kirolak niretzat hainbeste momentu hon zeuzkanik. Beraz, lortutako guztia lan pilo batekin egin dut, eta lortutakoaz harro nago, eta, ezin dut ezer gehiago eskatu. Ze polita. Umetan, gehiago jolas egiten omen zenuen mutilekin neskekin baino, hori iritsi zaigu guri. Zure ustez, oraingo umeen artean behar bezala sustatzen da berdintasuna denek elkarrekin jolas dezaten, eta... Ari dira gauzak aldatzen. Eta egia da, ama bezala ere, ardura hori oso present daukadala, ez? Batez ere, bizitutako egoera, bizituta gero. Nik entzuten nituen gauza asko ez dira entzuten, orduan, uste dut beste kontzientzia batekin ari garela oraingo gizarteak, eta oraingo aurrak ez den, baina lan asko gelditzen zaigu egiteko, eta pentsakera asko, ez? Eta batez ere botoi asko piztutzeko, zeren uste dut batzuk benetan itzaliak daudela, eta sentsazioa daukat gainera ez dutela piztu nahi botoirik, ez? Beraz, ama naizen puntutik, saiatuko naiz generazio berriak eta inguruan dauzkadanak, pixkatxo bat pentsakera zabal horretan ez den.